Proposatu berri da 2016ko aurrekontu legea. Espainiako gobernuak proposatu berri du estadurako eta eztabaida eta galapita berehala sortu da lege honen inguruan, ba hainbat arrazoi edo mai gainean jarreta hauteskunde giroan egindako proposamen badala, azkarregi egindala, datorren hauteskundeen ondoren aterako den gobernua baldintzatu nahi duenik ere badago, baina gure ustez aipatu eztan gai bat ere badago hemen tartean. Bizi dugun egoera honetan, gainera funtsezkoa dana eta aurrekontu batzuetan behar beharrezkoa dana aintzat hartzea. Eta eredu ekonomikoari buruz eta garapen ereduari buruzko norabideaz ari gara hain zuzen ere. Bueno, planteatu diren aurrekontu hauek badute ezaugarri berezirik eta horien artean badago ze importantzia ematen zaion esate baterako industriari, azpiegiturei, eta enplegua eta lan harremanei besteak beste. Bueno, ez da zuzenean aipatzen diren gaiak, baina gai horietan jartzen den diru partidak dagoeneko susmo batzuk badakartza. Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez, asko aipatzen ari den kontu bat da egingo den inbertsio nagusiena abiadura handiko trenaren izango dela. Bueno, abiadura handiko trena zenbat eta eztabaidatuagoa izan, badirudi, alegina handitzera jo dela, ze aurreko urteetan baino area alegin presupuestaria handiagoa egingo da 500 milioitik gorako aurrekontua jarri zorretarako. Esan bezala, bueno, zalantzazkoa da erabilgarritasuna, ez? Abiadura handiko trenaren beraren erabilgarritasuna behin egin ostean. Beste aldetik baita ere 2019ko konpromiso hori partida presupuestarioekin ezingo da bete, hori ere horrela da. Baina bere erabilgarritasunari dagokionez, Madrilera begira gainera osatu da baita ere Burgoseko zatiarekin. Baina, bueno, Burgoseko zati hori edo nola ere oso luzera begira edo garatu alizango da, eta Madrilekiko konexio ere oso luzera begira gozatu alizango da, esan bezala horrek abiadura handiko trenaren baliagarritasuna bera momentuz zalantzan jartzen du. Eta horrez ez gain baita ere errentagarritasuna ere badakigu kinka larrian daukan proiektu bat dela. Edo nola ere, eta beste loturarik ezean, Europarekiko loturarik ezean, erreferentzialtasuna beti bezala Madrilera begira jartzen du, are gehiago tren honek, hau da, lotura lehenaz gainare handiago egiten du Madrilekiko. Beste aldetikan, industriari dagokionez, etxe bizitzari dagokionez, eta industriari dagokionez, aipatzekoa da, etxe bizitzaren inguruan, ehuneko zeroko igoera edo aurreikusten dula etxe bizitza politikei dagokienez. Honek esan nahi duena da, berriz ere, ez dela politika espezifiko berririk egingo etxe bizitzaren inguruan, eta horre dakarrena da baitere berriz, ekonomia, ziur asko, eraikuntzara bideratu nahi dela eta eraikuntzarengan konfiantza jartzen dela. Espainiaren zutabe ekonomiko nagusi bezala. Berrez ere, eraikiaraziz eta horretarako miran jarriz. Aldi berean, gainera, ikusten baldin badugu industria eta energiarekiko inbertsioak 9.9 jaitsiko dirala, horrek argi uzten du, egitura ekonomikoarengan eta industriari importantzia ematearengan ez dirala jarri begiak, baizik eta lehengo A plan horreri begira, B planik artikulatu gabe. Honek ze eragin dauka Euskal Herrian, besteak beste ikerketaren planifikazio Espainiatik egiten danez eta Espainiako Madrileko gobernutik egiten danez, eragina badauka, ben beste aldetik baita ere, gero eta gehiago begiratzen dugu Espainiako bilakaera ekonomikoari, eta gurea ere horretara tolesten joan gara azkenengo erreformak direnak izan da. Horretaz gain gainera ikerketa eta garapenean atzera egiten ari gara, eta ekonomiaren, Espainian gertatu den ekonomiaren terziarizazioa edo zerbitzuetara jotzea eta eraikuntzarekiko menpekotasun hori gauzatu da kostuen, lan kostuen jeitsieran begira aktibitate ekonomikoak etekinak ateratzean. Eta horretara bideratu dira gainera azken erreforma legal guztiak eta aurrekontu honek finkatzen duen eredua bera ere bai. Horren inguruan euskal enpresariek batez ere eta botere publikoek zeharka baldin bada ere ez baitute zer egin hori orekatzeko jo dute gehiago aprobetxatze aukera hori eta kostuen bidez lehiatzera eta ez produktuaren edo teknologiaren bidez lehiatzera. Kasu honetan ere, esan behar dugu Espainiak une honetan aurrekontuen bidez markatzen duen ildoa guretzako ez dela inolaz ere egokia. Eta gainera, kaltegarria izateaz aparte orain arteko gure tradizio ekonomikoaren gan edo
baita eragin negatiboa izango du.